Cocha.info. Laben izenean, karri duguna izan da txosten bat, non agertzen diren, azkeneko bizpiru astetan, Nafarroko agerkari desberdinetan, zerrenda bakarraren inguruan argitaratu den guzia. Uste dugu, oraindik garaiz gaudela, oraindik bozkatu ez dutelakoz, izkerda ezkerrari, ba, esateko berriz ere, Nafarroa aurrerako iguzi horrek aldaketaren alde bozkatu zuen, Nafarroa horrek beinta berriz eskatzen ari diona. Langileon eskubidei dagokigunez, suposatzen du, ba, gero nekez leheneratzen alko den egoera batetara joatea, ez? Zen lege bitartez arautzen da, oposaketa batzuk nola izan behar diren irakaskuntzan eta Nafarroan. Beraz, bueno, hori gero leheneratzea oso zaila izanen da, baldin eta konstituzionalak edo norbaitek atzera botatzen ez duen, horrek ekarri dezaken insegurtasun juridiko guzi hori barne, eh? Ze honek oinarrizko eskubideak inkulkatzen ditu edo, zapuzten ditu, eta gero Labentzako suposatzen du beste irakurketa politikoago batean, izkerda-ezkerra lerrokatzen dela, lehen esan dudan bezala, 1978aren kuatripartito horretan, beraz, egin batean, aldaketa zapuztera badatorrela.